Terraza batean kuadrillarekin zerbait hartzen zaude. Batzuk freskagarriekin, beste batzuk garagardoarekin. Zein ez eztatuko dio lehendabizi eltxoak? Garagardoa edaten ari denari. Nora liteke? Zuk garagardoa gustoko duzun bezala, eltxoek koktelak dituzte gustoko. Eta koktel horietan zera sartzen da. CO2, genotipo zehatzak, izerdia, gorputzeko temperatura eta arropen kolorea besteak beste. Faktore horietako batzuk ezin dira aldatu, baina beste batzuk bai. Eta haranon garagardoak eragina du horietan. Zuritoa edo kaina hartzen dugunean, gure gorputzaren temperatura igo egiten da alkoholaren poderioz. Eta eltxoak beroarengatik erakarriak sentitzen direnez, gehiago gerturatzen dira gure gorputzetara. Bestetik, garagardoak kairomonak areagotzen ditu, intsektuak erakartzen dituen substantzia kimikoak. Eta izerdiaren usaia ere aldatzen du, gizakia erakargarriagoa bilakatuz. Faktore kimiko horiei hurrengo hau ere gehitu behar zaio. Garagardoa edatean, normalean defentsa jaisten ditugula, eta errazagoa dela gu ziztatzea. Horren bestez, azkenaldian eltxo ziztada gehiegi badituzu, edaria eskatu baino lehen, hurrengo egoera planteatu.